Plaza eremu publiko zabal eta irekia da. Txikia edo handia, laukia edo borobila, ez da plaza gabeko herririk. Latinez platea, kale zabala. Zabala zentzu guztietan. Elkargunea, herrimuina, eta sarritan boterearen egoitza. Plazan dugu askotan udaletxea. Edo eliza. Edo ezer. Baina gehienetan jendea aurkituko dugu. Jendea. Jendea. Hartu merareko gunea, funtsia mentzat. Hartu. Eman. Azokaren habitat naturala da plaza. Hartu eta eman. Elkartrukea, bizikidetza eta herri izaera. Biltzeko tokia, protestarakoa edo ospakizunetakoa. Herriko bihotza, herritarrena, edo horrela beharko luke. Botereak plazara begiratzen du. Eta gehiagitan aurkitzen du hutsik, festaren ostean. Garbitzeko erraxago.